Hitzaldi honetan parte hartzagatik. Atzo, Jose Manuel Beiras, Juan Manuel Sánchez Gordillo eta Alfredo Bienzobasen eskutik trantsizioa nazionalitateetan izendatutako hitzaldia izan genuen. Gaur, Patxi Zabaleta, Petxu Idoiaga eta Laura Mintegi izango dira hitzaldiak. Hitzaldi honen izenburua, trantsizioa Euskal Herrian da. Trantsizioak izan zuen oztoporik handiena Euskal Herria izan zen. Gure herriak maila sozialean zein politikoan edo hauteskundeetan agertu zuen arbuioa funtsezkoa izan zen. Horrekin batera, erreformari aurre egin zion mugimendu sindikal, sozial eta politikoaren aurkako errepresio orokorra. Patxi Zabaletak 1947an Leitzan jaio zen. Politikari, idazle eta abokatua da. Euskaltzaindiako kidea eta politikoki hasi eta herri batasunan militatu zuen, eta geroago Aralar eta Nabain, gaur egun EH Bildun. Gainera, 10 urtez, Iruñeko zinegotzia izan da eta foru parlamentaria 20 urtez. Petxu Idoiaga, Gernikan jaioa 1958an, 17 urte zituela hasi zuen bere militantzia eta erakundean, eta 1979an zuzendaritzaren partaide bihurtu zen. Gero eta 6. eta LKI alderdian jarritu zuen bere jarduera politikoa. 30 urtetik gora Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea izan zen. Euskal Gatazkari buruz dezen artikulu eta liburuen egilea da, eta momentu honetan Viento Sur aldizkariaren erredakzio kontseiluko partaidea eta webgunearen editorea da. Azkena, Laura Mintegi, Lizarran jaioa 1955an, baina Algortan bizi da aspaldi. Idazlea eta irakaslea da. Narrazio laburrean liburua eta 6 novela idatzi ditu. Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea eta 1981etik 2 urteko tartea Euskal Legebiltzarraren egon bazen ere, 2012an hauteskundeetan lehendakari gai aurkeztu ondoren Euskalpeneko bertsozailea eta zuzendarikoa 2004tik. Gainera, prentsagoiko kolaboratzailea da. Hasiko da orain Petxu Idoiaga, gero Patxi jarraituko du eta bukaeran ja Laura. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Jardunaldi hauen izenburua beste trantsizioa izatea oso egokia iruditu zait. Nire honako hausnarketa hau hemenengo dotena, bera ere beste trantsizio horretan gertatutako gai garrantzitsu bati buruz arituko da. Pasadan mendeko 70. hamarkadan izandako greba orokorren dinamikari buruz hain zuzen. Zeren botoekin bai, baina borroken bidez eman zion Euskal Herriak erreformari ezetza sendoena. Espainiako estatu barnean jakina, garai horretan egon ziren baita ere grebak, baina frankismoaren ilunabarrean eta trantsizioan bertan, Euskal Herrian burututako greben dinamikak zentzu propia izan zuen, oinarrizko 5 arrazoiagatik, bat iraupenagatik, 2 errebindikazio politikoen sendotasunagaitik, 3 autolakuntza motagatik, 4 estatuaren aurka izandako konfrontazio mailagatik, eta hainbat greba orokorrak izan zirelako, langile greba ez ezik gizarte greba ere izan zirelako. Motor Iberikakoa, hemen bertan, Nafarroan, 1970 ekainean izan zena greba orokorren dinamika horren hasiera moduan jar dezakegu. Gure Germán Rodríguez, greba horren alde elkartasuna zabaltzen zeuela atxilatu zuten urte hartan. Eta Germán atxilotu zuten urte horretatik 78. urtean erail zuten arte luzatuko da greba orokorri buruzko nire azterketa hau. Motor Iberikako greba orokorrean bertan nabarmendu ziren hurrengoetan ere agertuko ziren 4 ezaugarri. Fabriketako asanbladak abiapuntu gisa, irakaskuntzara eta gero komertzioetara eta herri guztira edapena, kaleak norberenganatu poliziaren errepresioari aurre eginez, eta ezker erradikal mugimenduaren protagonismoa. Handik aurrera, gertatutakoa greba orokorretan ere, protagonismo hori mugatzailea izan zen. Ezker erradikal mugimenduak antolatu zuen hain zuzen,
64. abenduko 11an Hego Euskal Herriko 4 lurraldetan burutu zen greba orokorra. Eta Espainiako guda zibilaren osteko lehendabiziko greba orokor benetan politikoa izan zela esan dezakegu. Motor Iberikako greban errebindikatu ziren lan eskubideak ez ezik, greba honetan indar represiboaren disoluzioa, amnistia, Euskal Herriaren nazio eskubideak eta frankismoarekiko apurketa demokratikoa aldarrikatu zen. Langile batzordetan, Komisiones Obreras erdaraz ezagutzen denaren barnean, bai Nafarroan, zein Gipuzkoan, zein Araban eta baita Bizkaiko zati batetan behintzat, eragipen nagusia ezker sindikal erradikalak zeukan. Hain zuzen, MC, ORT, LCR eta 6. partiduak bultzaten zuten ezker sindikala. Baina Partido Komunistak kontrolatzen zuen Komisiones Obrerasen Euskadiko Langile Batzorde Nazionalak, KONE siglak erdaraz, ez zuen onartzen ezker sindikalen eraginpean zeuden beste langile batzorde horiek. Hau zela eta hauek Euskadiko Langile Batzorde Koordinakuntza ZEKO siglak erderaz martxan jarri zuten. Eta ZEKO izan zen 74. urteko abenduan 11ako greba politika orokor horren antolatzaile. Publikoki grebaren guztiz kontra plazaratu ziren bai Partido Komunista eta KONEren itzalpean zeuden langile batzordeak. Baina Euskal Herri osoan izugarrizko arrakasta izan zuen grebak. 100 fabriketako asambladak egin eta beraietan grebarako batzorde zuzendariak hautatuz, greba gizarte osoan edatu zen eta mobilizazioak kaleak bereganatu zuten. 76. urtean Euskal Herriko Langile Batzorden batuketa gertatu zen, baina ezker sindikalaren influentzia oso handia izaten jarraitu zuen, eta horregatik etorkizunean ere, beste tokietan baino borrokarako grina eta kontzientzia politiko sendoagoa adierazten zuten Euskal Herriko Langile Batzordeak. 75. urteko apirilan 25. Euskadiren aurka salbuespen egoera inposatu zuen Madrilgo gobernuak. Euskal giza mugimenduetareko errepresioa izan zen frankismo ilunabarren erantzun bakarra. Ezker sindikalaren eraginez berriro ere ekainaren 11. borroka egun orokorrarako deialdia zabaldu zen. Eta oraingoan, bai PC baina baita ere PSOEk eta UGTek ere bat egin zuten deialdiarekin. Mugak direla, horiek ere protestara ekartzea lortu zuen Euskal Ezker Sindikalak. Urte horretako aboztu eta irailean, Txiki, Otaegi eta Frap alderdiko bozkiden kontra Espainiako estatuak epaiketa fartza burutu, heriotza zigorrak ezarri eta afusilatuz erail zituenean, Euskal Herri osoa errepresioaren kontra mobilizazioak zabaldu eta gogortu ziren. Iraileko 27an, naiz eta Bizkaia eta Gipuzkoa salbuespen egoera menpe jarraitu, 3 eguneko greba orokorra zabaldu zen. Euskal Herritik kanpora ere egon ziren mobilizazioak neurri baxuagoan izan da ere. Eta azaroaren 20an Franco hil zen. Fabriketan lan grebak nabarmendu ugaritu ziren 76. urtean zehar. Eta oso garrantzitsua dena, asanbladetan delegatu batzordeak zuzenean hautatu ziren greba gehienetan. Honela guztiz sendotu zen langile mugimenduaren autoantolakuntza. Testu inguru horretan gertatzen da Gasteizen urte horretako martxoaren 3an, langileen asanblada bati Guardia Zibilak tiroka oldartu eta 5 langileen erailketa. Euskal Herria osoan eta baita Espainiako hainbat tokitan, fabriketan zein unibertsitateetan grebak zabaldu ziren eta kaleak protesta manifestazioz bete ziren. Martxoko 8irako greba orokorrera deitzen dute Euskal Herriko indar politikoak eta sindikalak. Eta greba benetan orokorra burutu zen. Eta uri eta jendetsuak izan ziren manifestazioak kaleetan zehar. Basaurin, halako manifestazio batean, gazte bat tiroka erail zuen Guardia Zibilak. Eta Basaurin izan zen horren harira, lehendabiziko fabrika desberdinen delegatu batzorden koordinakundea sortu zen tokia. Honela, fabrika bakoitzaren eremutik Basauriko barrutiaren espaziora osora zabaltzen da langile mugimenduaren autolakuntza batera.
Euskal Herriko hainbat eta hainbat barrutietan eta herrietan dinamika berbera zabaldu zen. Fabriketatik barrutietara. Baina bere tamaina, edukia eta eraginagatik Bizkaiko fabriken koordinakundea deitu zenaren garrantzia azpimarratu nahiko nuke. Hona hemen historia labur bilduta. Irailaren 8an, Hondarribian, Amnistiaren aldeko manifestazio batean langile batzordetako kidea zen Josu Zabala, Guardia Zibilak tiroka erail zuen. Lanuzteak eta manifestioak zabaldu dira berehala Euskal Herri osoan eta Bizkaian baita ere. Eta berriro, 13an, greba orokorra Bizkaian eta liskar oso gogorra polizia eta grebalarien artean izan ziren. Fabrika desberdinen arteko langileek asanblada bateratuak egiten hasi ziren. Eta giro horretan, Bizkaiko labe garaiko asanbladaren proposamena onartuz Bizkaiko fabriken koordinakundea martxan jarri zen irailaren 14an. Hurrengo egunean, asteazkena bera, greba askoz gehiago zabaldu zen, eta borrokak ere bai. Eta giroa ikusita, gobernu zibilak, gauze kuriosoa, baina gobernu zibilak 3 barrutietan asanblada egiteko baimena eman zuen. Esan konturatu zer zetorren handik horrera. 40.000 lagun inguru bildu ziren Sestaoko asanblada. 40.000 lagun plazan, handian. Bertan, aho batez onartu zen manifestuan, indar errepresiboak diren bitartean ezin dela askatasunez bizi aldarrikatuko da, eta lan balditzetan hobekuntza eta fabriketatik kaleratuen onartzearekin batera, honako guzti hau errebindikatuko dute. Bata bestin atzian, askatasun sindikala, langile partiduen legalizazioa, prozeso konstituzional demokratikoa martxan jartzea, amnistia orokorra eta autodeterminazio eskubidea. Manifestu batetan, 40.000 asanblada batetan. 180 fabriketako batzorde koordinakunderen partaide ziren iraileko 25erako. 180 piku. Iraileko 27erako berriro partiduak eta beste batzuk edo eta beste greba orokor bat deialdea zabaldu zen Euskal Herrian. Errepresioaren kontra zuzen. Eta Bizkaiko fabriketako koordinakundea bat egin zuen deialdirekin. Eta greba horretan, grebari gogorrenak eta grebari gehienak nun egon ziren Bizkaiko fabriketan. Greba orokorren kontakizun honetan ezker abertzaleko antolaketa sindikalik orain arte ez dute aipatu. Egia esan, urte hauetan ez zegoen ezker abertzalearen organizazio sindikalik. Naiz eta 1900 eta 75. urtean lab sindikatuak lehendabiziko pausuak ematen hasi, sindikal erakunde moduan 78. apirilean jaio zen. Hain zuzen bere lehendabiziko kongresuan. Baina ezker eta abertzaleko profila eta giza realitate soziopolitikoa aspalditik agertua zen. Txabi Etxebarrietan hilketa ostean, 78. urtean, eta gero nabarmenki 70. urteko abenduan Burgosko prozesuan garaian. Eta aztertzen ari naizen greba orokorren dinamikan, giza realitate soziopolitiko hori errotuta eta presenteko zen. Euskal Herriko ezker erradikalaren jarduera politikoa eta ezker abertzale errealitate soziopolitikoa artean nolabaiteko paktu implizito zegoen eta sumatzen zen. Eta honako hau, nabarmen gertatu zen 77. urtean greba eta mobilizazioen ikur nagusia bihurtuko den garaian. Amnistia osoaren aldeko movimentuetan. 400 preso politiko zeuden Espainiako espetxetan Franco hil zenean. 250 terrorista moduan kondenatuta. Gobernuak indulto bat onartu zuen 76. urtean, uztaileko 30. Baina, terrorista moduan kondenatu zeudenak indultutik kanpo geratu ziren, etako kidea gehienak tartean. 76. urtearen geroztik amnistiaren aldeko batzordeak hasi ziren aurkezten. Eta 77. otsailaren 26. hasiko da amnistiaren aldeko astean, lehenengo astean. Babes eta elkartasun zabala lortu zuen amnistiako aste horrek, baina baita errepresio gogorra. Dena dela, gobernuak martxoan amnistia moduko bat eman zien etako 74 kidei. Baina amnistiaren aldeko bigarren asterako deialdia urte horretako maiatzeko 8tik 15 arte egiteko berehala zabaldu zen. Hasierako egunetan, amnistiaren bigarren asteko hasierako egunetan represioa gogorra izan zen, eta hainbat partidu eta sindikatu deitu zuten 12ko borroka eguna burutzera.
Jarraipena handia izan zen, eta berriro ere Guardia Zibilak tiroka eraso zituen manifestazioak, eta horretako kaleetan Rafael Gómez Jauri erail eta hainbat manifestari zaurituta utzi zuten. Hurrengo gunean greba orokorra eratu zen Euskal Herriko hainbat lantegi eta herritan, eta errepresioa gero eta gehiago oldarkorragoa bihurtu zen. 6 eraildako eta zauritako eta atxilotutako mordo bat. Maiatzaren 16-erako berriro greba orokor deialdia egin zen, eta Espainiako Ezkerreko partidu, sindikatu eta irakaskuntza eta auzoetako mugimenduei greba honekin bat egitera deitu zen. Baina Espainiako berriki legalizatutako Partido Komunista eta Espainiako Komisiones Obrerasen zuzendaritza kontra agertu zen, grebaren kontra. Eta honako hau esan zuena Marcelino Camachok. En el momento actual, cuando las libertades son todavía frágiles, creemos que el objetivo fundamental de la clase obrera es consolidar y desarrollar las libertades. Toda actuación que venga a desestabilizar es contraria a la clase obrera. Hori zen, eman zion erantzuna, hemendik, entzionen greban sartzeko eraile. Geroago, maiatzaren 20an, bere garaian odol delitua leporatu zioten 15 etakide kartzelatik atera bai, baina Espainiako mugetatik kilometro askotara kanporatzea erabaki zuen gobernuak. Estrañamiento edolako zerbait esaten zen garai hartan. Baina kanporatutako 15ok buelta eman eta Euskal Herrira itzuli ziren. 15ko azken egunetan Iruñako Arazubia landetan 100.000 lagunek egin zioten ongi etorria. Bueno, 78. urtean gertatutakoari buruz, batez ere San Ferminetan gertatukoari buruz, bihar eztabaiduko duzue hementxe bertan, beraz. Esandakoarekin amaitzen dut, hamarkada greba ondoren nire hausnarketa hau. Itxarditxo bat besterik ez amaitzeko. 5 izan ziren hamarkada horretako greba orokorren errebindikazio nagusiak. Lan eskubideak, mugarik gabeko libertate demokratikoak, amnistia osoa, autodeterminazio eskubidea, eta indar errepresiboaren disoluzioa. 5 bat eginda frankismo demokratikoki deusestatzea izango zen. Deusestatzea eta ez erreformatzea. Erreformari ezetz orokorrena nire ustez greba guztien historiak horrek eman zioten. Baina amnistiaren legeak eta Moncloako paktuak 77. urtean, konstituzioak urrengoan eta geroago autonomia estatutuen paktuak frankismoren erreformaren beltzetan aukera demokratiko hori ito zuen, edo ito nahi izan zuten behintzat. Niko. Kaixo, gabon guztioi, eta ni saiatuko naiz beste ikuspegi bat ematen, hiruron artean saiatuko era perspektiba edo ikuspegi ezberdina ematen zuek ere zuena egin ahal izan dezazuen. Beste transizioa. Transizioa izan duzenean eztabaida nagusia, lehia nagusia, izan duzen haustura a la reforma, ruptura a la reformaren artean. Eta izan duzen eztabaida eta izan duzen talka, izan duzen borroka. 1970ko hamarkada hartan, gori-gorian izan duziren bi gauza horiek. Alde batetik eztabaida eta beste alde batetik borroka. Eztabaida areto edo maila politikoetan, baita ere kulturaletan, eta talka, borroka, kalean, lantegietan. Behin eta berriro, bi alde hauetara begiratzen saiatuko naiz. Bien ala biak, izan du ziren gogorrak. Biak gordinak, eta askotan, batez ere alde batetik, orain petxok adierazi digun bezala, ankerrak. Bakoitzak izan du zituen bere gehiegikeriak, eta bakoitzak ere baditu bere biktimak eta kalteatuak, baina ez dira berdin ikusiak gertatu. Eztabaida politikoa, eztabaida ideologikoa, haustura demokratikoaren ezinbesteko premia defendatzeko eraiki zen.
beharrezkoa altzen haustura demokratikoa. Zergatik eta zertarako beharrezkoa zen lehenik eta behin frankismoko diktaduraren zilegitasun demokratikorik eza izan zelako ordura arteko erregimenaren ezaugarria. Baina batez ere, eta bigarrenik, ondoreko elkarbizitzak, ondorean eraiki nahi zen elkarbizitzan, demokrazian eta giza eskubidetan oinarritzeko beharrari begira, beharrezkoa zuelako baita ere, benetako demokrazia batean oinarritzea eta ez izatea lehengo egoeraren jarraipena. Ondorioak izugarri garrantzitsuak ziren eta neurri handi batean dira. Horregatikan galdera nagusia beti, hauetaz azterketa egiten ari geranean da, izaten da, eta gaur egingo dugu behin baino gehiagotan, eta gaur zer? Gaur guztionekin gertatu zena gertatuta zer? 76-17 urteak arte, urte horiek arte, hausturaren, rupturaren alde zeuden, edo zeudela ematen zuen, errepublikaren alde egondako guziak, frankismoaren kontra egondutako guziak, saiatutako guztiak, behintzat hori esaten zuten. Hausturaren alde zeuden, ezkerreko alderdi guziak, eta ezkerreko alderdiak ez ezik, baita ere alderdi demokratak edo kristau demokratak, orduan esaten zen bezala, alderdi abertzale guziak, hausturaren alde zegoen Partidu Komunista, Espainiako Partidu Komunista, PSE, eta bere ezkerrean zeuden alderdi guztiak, maoistak, troskistak eta abar, ORT, PTE, zerrenda oso luzea da, LKI, Larga Marcha hacia la Revolución Socialista, OIC, ahaztuta gelditzen dira ere batzuk, baina horiek guziak rupturaren alde zeuden. Baina baita ere, rupturaren alde zeuden PSOE historikoa ere, PSP, garai batean PSI izandakoa, Partido Socialista del Interior, eta nazionalitateetako alderdi sozialistak ere, Kataluniako alderdi sozialista eta bar, eta gainera alderdi abertzale guztiak, bai eskuinekoak nola ezkerrekoak. Hori dena horrela izanik eta horrela frogatua egonik galdera ikaragarria da nola liteke guzti horiek hausturaren alde baldin bazeuden eta erreformaren kontra erreformak irabazi izatea. Zergatik, zer gertatu zen? Garai hartan alderdi hauetako askok sortu zuten Junta Demokratika zelakoa. Junta Demokratika hausturaren aldekoa. Beste batzuk sortu zuten, PC eta PSP eta horrela zuten Junta Demokratikan, beste batzuk sortu zuten Plataforma Demokratika. Eta hor zeuden PSOE eta beste batzuk. Gero biak bat egin zuten eta deitu zen Platajunta. Eta Platajunta hortan zeuden gaur egun ordezkatuak egon litezkeen alderdirik gehienak. Berriro diot, baita ere alderdi kristau demokratak, izquierda demokrata horrelakoak izan ez zutenak. Eta baita ere alderdi abertzaleen artean, gutxienez, CiU, Kataluniakoa, PNV, eta baita ere Partido Gallegista, orduan zegoena, guzti horiek bukatu zuten 77ko urrianen 25ean Moncloako hitzarmena sinatzen. Guzti horiek bukatu zuten ez bakarrik hauteskundetan, hori ikusiko dugu gero ere pixka bat gehiago, baizikan baita ere egitura sozioekonomikoan men egiten eta erreforma sinatzen. Erreformak irabazi zuen bezala, frankismoaren eta frankismoko egitura sozioekonomiko osoa
egitura sozioekonomiko osoa eta instituzionala mantentzea onartu zuten. Egia da, instituzioetan egin zirela halako aldaketa batzuk. Desagertu zen mugimenduko egitura hura guzia, bere komunikabideekin eta guzti horiekin, desagertu zen baita ere sindikatu vertikala, baina ez ziren desagertu osotara. Horietan lan egiten zuten funtzionario eta langile guztiek administraziora sartu eta bertan txertatuak gelditu ziren. Beraz, esan dezakegu frankismoko egitura sozioekonomiko osoak iraun zuela. Bitartean, alderdi independentistak, esan bezala, hori guztia onartu zuten, independentistak ezik, beste guztiak, independentistak eta ezker radikalakoak ezik, beste guztiak hori dena onartu zuten. Eta galdetu beharra dago, irudi ezagunenari buruz alderdi komunistaren bilakaerari. Carrillok, Santiago Carrillok eta alderdi komunistak beraien legalizazioa eskuratu zutenean, eskuratu zuten emaitza bat balitz bezala. Saldu zen emaitza bat izan balitz bezala. Azpian gertatu zen, hori onartzearekin, hori legalizazio hori eskuratzearekin, beraiek onartu zituztela, monarkia, bandera, eta beste gauza guzti horiek ez direnak ikur edo simbolo hutsak. Baizik baita ere adierazten dutenak zilegitasunaren jarraipen bat eta ez bestea beharko lukeena eta etorri behar zuela, ematen zuena, ikusita ze indar eta zenbat indar zeuden itxuraz edo hitzez hausturaren alde. Ez ziren ohartu besteak ilegalitatean utzita, legez kanpo utzita, ez zutela benetako demokraziaren muina ukitzen. Alderdi komunista legalizatu zuten, baina ezker abertzaleko alderdiak ez. Eta herri batasuna esate baterako ilegala izan duzen 86 arte, eta gero legala izan duzen 86tik Aznarren garaietan, lege aldaketa baten bitartez berriro ilegalizatu zuten arte. Baina benetan esan daitekena da, demokrazia horren oinarrietan berdintasuna, indar politikoen arteko berdintasun hori ukatuta gelditu zela, ez bakarrik alderdi komunista legalizatu zuten arte, baizik baita ere ondoren. Eta saminagoa da, askotan, ilegalidadean gelditzen denarentzat ohartzea, legalizatu berri horiek, legalizatuak izatera iritsi dien berri horiek konformatu egin zirela edo men egin zutela egoera berri horrekin besteai zer gertatzen zitzaien arduratu gabe. Horregatik, orain dela denbora gutxi, Petxok azaldu dizkigun Marcelino Camachoren hitz horiek beste asko aipatu litezkeen bezala. Frankismoaren kontra, frankismoaren garaiak gogoan ditugunok, zati batean behintzat, gogoan dugu orduan frankismoaren kontra zeudela batez ere bi irudi, bi indar bat, alderdi komunista zen, hori zen frankismoaren aurka egiten zuena. Alderdi sozialista tokiren batzuetan gelditzen zen, beste batzuetan, esate baterako Nafarroan, etzegoen. Orduan, zein ziren beste indarroiek? Atzo, Beirasek esan zuen bezala, Euskal Herria izan duzen frankismoaren kontra, eta hori esan nahi zuen, eta erakundea eta alderdi komunista. Baina alderdi komunistak hausturaren eta erreformaren bilakaera edo evoluzio honetan esandako papera jokatu zuen. Eta zergatik hainbesteko indarkeria
hausturaren kontra, hemen ere jarri dira adibide batzuk, asko jarri litezke, Montejurra, Gasteiz, eta beste inbeste guztiok dakizkigu, ez da errepikatzen hasteko, ez dago errepikatzen hasi beharrik, zergatik hainbesteko gogortasuna. Eta zergatik beste itxura bat, eta da bunker, orduan esaten zen bunkerreko indarrak. Eta bunkerreko indarrak ziren nolabait baztertu beharrekoak. Non dago bunker? Zertan gelditu zen bunker? Bunker altzen benetako etxaia. Hemen bakarrik zeuden bi aterapide, bi bakarrik. Bata zen haustura, lortu ez zena, eta bestea zen erreforma deitutakoa, etzen bene-benetan erreforma ez dena, jarraipena dena, eta irabazi zuena. Baina bunker horren alde zegoen. Gatopardoko esaldi jakinsu ura gogoratuz, beharrezkoa zen zerbait aldatzea, sakonean guztia berdin gelditu zedin. Eta hori zen gelditu zena. Amnistiaren aldeko borrokak, garai hartakoak, hemen ere ez ditut 76 eta 17 errepikatuko, baina bai aipatu nahi nuke gutxienez esaldi bat. Amnistiaren aldeko batzordeak, gestoras pro amnistia, garai hartan, herriz-herri, amnistiaren aldeko saioeietan guzietan, 77an lortu zen arte azkenean etako preso guztiak ateratzea, ordura arte ibili zenean, ibiltzen ginen herriz-herri, eta indar politiko ezberdinetako jendea ibiltzen ginen. Nik aipatuko dut bat, Jacinto, Ochoa, Martinikorena, Uxuekoa, San Cristobalgo kartzeletik iges egindakoetako bat, sartu zutenean gazte-gaztea zela 19 urtetan izquierda republikanakoa zena, gero alderdi komunistako egin zena, eta herriz-herri ibiltzen zena amnistiaren aldeko kanpaina hartan. Jacinto hori ikasia da, esaldi hau, amnistia da nik gizarteari barkatzea. Bera, nik bere esaldia esan dut, bera 28 urte preso egondakoa zen, ia 28 urte preso egondakoa zen frankismoko kartzeletan, eta esan bezala, gero amnistiaren alde ibili zen beste askorekin batera, herriz-herri eta askotan egoera zail haiek denak pasatzen. Hitz labur batzuk esango ditut, baita ere ezker abertzalearen bilakaerari buruz. 1970ko hamarkada hortan, frankismoko azken urteetan, eta gero erreformako, azkenean erreformakoak izan du zirelako, lehendabiziko urteetan, korputza hartzen joan zen pixkanaka ezker abertzalea. Sortu ziren alderdi asko eta ezberdinak, baina zalantzarik gabe esparru edo espazio politiko zabal eta anitz hori hor zegoen, eta baita ere guretzat etzen arrotza arazo handi bat hausturarekin lotura zuzena daukena. Eta da, etak borroka armatua utzi eta politiko gintzara urratsa ematea. Egin zenean 76an kasa alternatiba. Kasa alternatibak zalantzarik gabe bazuen mezu garrantzitsu bat, eta zen alde batetik elkar hartuta politika egitea, eta bigarrenetik negoziaketarako 5 oinarri edo puntu xume zituen proposamen bat zela. Eta hori zen baita ere bakerako bidea, eta zen nolabait esateko haustura egon izan balitz, etak urrats hori emango zuen bermea.
gora berak eta zertzeladak asko dira, baina esan beharra dago kas alternatiba zelakoaren atzean zeudela etako bi adarrak, M eta PM, eta gero baita ere zortzigarrenekoak, deitutakoak, eta baita ere alderdi politiko batzuk, laia, ejas, eta geroago eia orduan zeudenak. Eta horrekin, egoera horrekin, izan du ziren saio luzeak, baina estadua eta estaduko indar politiko nagusiak, batzuekin izan du ziren hainbeste eta hainbeste kontakto, baina entzungor egin zuten eta ez zuten inolako negoziaketarik egin nahi izan du. Egia da, egondu zela baita ere gero abertzalegoaren barruan, eta hori badago liburuxka bat ere, txibertako bilerak deitzen direnak. Eta zer zen hori? Hori zen, 77ko hauteskundeak deituak zeudenean, nolabait elkar hartuta jokatzea, eta horrekin saiatu nahi zen, ez bakarrik erabaki eskubidea lortzen, baizik baita ere eta batez ere bakearen bidea egiten, eta hori zen asmoa. Txibertak, dakizuen bezala, ez zuen arrakastarik lortu, handikan atera ziren eta hauteskundetara aurkeztu, bai Eusko Alderdi Jeltzalea, PNV, nola ESB, nola baita ere ANV. ANV garai hartako Republikan sortutako alderdia. Eta gero izan du ziren beste elkarrizketa batzuk baita ere Sokoan. Egia esateko Sokoako Elizako sakristian. Merezi du batzuetan ere aipatzea halako zertzeladaren bat, irribarre txore bat eragiteko. Eta haiek ere ez zuten aurrera, ez zuten lorpenik eduki, besteak beste han bigarren haustura bat gertatu zen, bigarren arrakala bat, haustura beste erako utziko dugu hitza, bigarren arrakala bat sortu zen, eta han eia eta atera zen eta Euskadiko Ezkerra sortu MKrekin batera eta bere aldetikan aurkeztu zen. Beraz, txibertakoa lehendabizi eta Sokoakoa bigarrenik bi alegin hoietan ere etzen urratsik ematea lortu. Lehendabizikoan, Telesforo Monzon izan duzen dei egiten zuena, deitu zuen PNV, deitu zuen Alderdi Jeltzalea, Alderdi Jeltzaleak esan zuenean etzela han geldituko SBk eta ANVk esan bezala ere alde egin zuten, gero bilera zerago laburrago edo txikiago horrekin, mugatuago horrekin, alde batetik etako bi adarrak eta zortzigarrenekoak, eta gero esandako alderdi horiek egondu ginen, baina horrek ere ez zuen fruiturik eman, eta 77ko hauteskundeak, beren emaitzak badakizkizute, izan du ziren eztanda eta eragin oso handikoak. Gertakizu ezin gaitezke sartu momentu honetan banaka gauza hauek aztertzera, baina esate baterako 77ko ekainak 15ko hauteskundetan Nafarroan bozka gehiago gelditu ziren ordezkapena lortu gabe lortu zutenak baino. Baina lortu zutenak izan du ziren 3 UCD-koak eta 2 PSOE-koak. Eta horrek sortu zuen egoera berri bat, eta egoera berri horretan, ondoren etorriko zen urte hortan bertan Alsasuko maila, Alsasuko mailatik bilakaera baten bitartez sortuko zen herri batasuna, eta gero beste guzti hori. Baina berriro itzul gaitezen hasieran egindako galderara, eta horrekin bukatuko dut. Zergatik eta nola azaldu liteke edo nola ulertu leiteke hainbesteko indar kopurua itxuraz, edo hitzez, edo ustez, hausturaren alde baldin bazegoen, hausturak ez irabazi izana. Eta noiz gertatu zen aldaketa. Noiz gertatu zen oso zehatza da. 1976an, hauteskundeak izan du ziren 17an, ekainaren 30ean izan du zen estaduan erreferendum bat. Erreferendum hori deitu zen
erreforma demokratikorako erreferenduma. Eta erreferendum horretan, alderdi sozialista, eta alderdi komunista, eta PSP, eta baita ere izquierda demokratika, kristau demokratak, eta horiek guztiak ezezko botoa edo abstentzioa aldarrikatu zuten, baina baiezkoak irabazi zuen. Jendeak nahi zuen urratsak eman, eta jendeak nahi zuen nonbait beste bide hori egin. Hor ikusi zuten beren onura eta interes elektoralak defendatzeko utzi egin behar zutela alde batera austuraren aldarrikapena edo austuraren aldarrikapena luzerago joango zela. Eta hor aldatu ziren jarreraz alderdi guztiek. Zehazki, alderdi sozialista, PSOE, orduan zeuden oraindik bi PSOE parentesis artean R, hori zen Felipe Gonzálezena, eta PSOE parentesis artean H, hori zen Suresnesen, zaharrekin gelditu zena historikoa. Eta zergatik zalantzarik gabe beren interes elektoralak defenditzarren. Begira ari zait, eta orduan isilduko naiz, gero nahi baduzue beste gogoetaren bat eta eginen dut eta erantzunen dizkiet galderei izaten baldin bada bakar bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Patxi. Laura? Bueno, arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrak eman ditut aukera eman didazuelako berriro etxera etortzeko, Nafarroara. Natorren bakoitzean etxean nago eta oso gustora, eskerrik asko. Eta zorionak antolatu duzuen honengatik, benetan beharrezkoa zen ikusmira ematea 40 urte atzerago, naiz eta horrek gogoratzen digun adina, baina beharrezkoa da, hain zuzen ere, ezin dalako ulertu. Gaur egun gertatzen dena, ulertu gabe zer gertatu den. Eta naiz eta gauza batzuk errepikatu behar izan, nahi nuke ulertarazi zenolako egoera zegoen hain zuzen ere 75-tik 78-ra, hau da 3 urte horietan, gaur egun dagoen legedia eta gaur egun dagoen korse legala, konstituzioa eta estatutuak ulertu ahal izateko. Ze aldatu nahi badira, jakin behar da, lehenago, zergatik egin ziren horrela, zenolako zirkustantzia politikoak zeuden, momentuan halako legedi hori, korse juridiko edo legislatibo hori eukitzeko, eta beraz, nondik hasi aldatzen. Eta gauza batzuk esan dira, oso deskribapen polita egin dute Petxok eta Patxik, txiste bat ematen du, Petxok eta Patxik, parkatu. Oso deskribapen polita, baina ez da alperrikoakoa gogoraraztea, begira, 5 urte horietan, hau da, diktadoria hil, eta 78 arte, hau da, konstituzio egin arte, gertatu ziren ez bakarrik bortizkeria horiek, baina bortizkeria maila guztietan, maila sindikalean, lantegietan eta kalean, eta auzo bakoitzean. Hau da, aipatu dugu, Gasteizko martxoaren 3, guztiz lotuta borroka, langile borrokarekin, Montejurrako gertaerak, ezin ahaztukoak, Txiberta bera, Patxik esan duen moduan, hor egon zen alegin hori batera egiteko alderdi abertzale guztiek porrot egin zuen. Amnistiaren astea izan zen benetan krudela, maiatzean izan zen, baina kontuan hartu, maiatzean izan zela amnistiaren astea urrengo hilean hauteskundeak, eta amnistiaren legea irailean onartu zen. Eta Baina berdin dira. Urrian, hemen dakat, urrian, bai. Beraz, amnistiaren astearen aldeko borroka gordin hori guzti zanpatua izan zen, esan dudan moduan maiatzean, eta ezen atera legea urrir arte. Baina, karo, ekainean izan ziren hauteskundeak, eta
ezkerreko alderdiek esan zuten amnistiarik gabe ez zirela aurkeztuko. Eta noski, ez ziren aurkeztu. Ez ziren aurkeztu eta horik eragin zuen, zuzen ere Patxik aipatu duena. Atera ziren diputatuak, izan ziren 3 UCD-koak eta 2 PSOE-koak. Aurkeztu ezkero diferentia izango zen proporzioa, baina kontua da, gelditu zirela hor. Hautagaien kopuru handia gelditu zen, Nafarroan bereziki gelditu ziren eskuma edo espainolen alde gelditu ziren hautagai guztiak. Eta hautagai horiek dira, UCD-koak bereziki, 3 senadore eta 3 diputatu, gero parterik hartu ez zutena Baskongadetako eta Nafarrako hautagai guztiek, hau da, 4 probintzietako hautagai guztiek egin zuten taldean, plataforman, estatu preautonomiko bat egiteko. Hemen badaude klabe batzuk nire ustez importanteak direnak. Hau da, hauteskunde horietan PNV-k ere zuen atera ordezkapenik, 7% auki zuen, eta ezkerrak auki nuen 9,9%. Hau da, esan dugu moduan, hor diputatuak gelditu ziren 3 UCD-rentzat eta 2 sozialistentzat. Hoiek ez zuten parterik hartu, gero Asamblea de Parlamentarios Baskos eratu zenean ekainaren 19an, hau da, hauteskundeak izan eta 4 egunetara. Eta Asamblea de Parlamentarios Baskos horrek sortu nahi zuen, hain zuzen ere, oraindik estatutori gabe ez zegoela, oraindik ez zegoen autonomiarik eta oraindik ez zegoen argi 3koa edo 4koa izango zen. Hau da, guzti zabali zegoen momentu hartan posibilitatea eta barajatzen ari zen 4ko autonomia bat egitea. Hor, hartu behar dugu kontuan, zenolako jugada aukezuen Espainiako gobernuak. Suárez presidenteak baloratu zuen konstituzio egin aurretik lehenago eta autonomien arazoei edo autonomia baino momentu hartan zen nazioen arazoei aurre egin aurretik beste regimen bat ipiniko zuela martxan eta zan regimen preautonomikoa. Berak ez zuen konstituzio batera heldu nahi, oraindik nazioen arazoa pilpilean. Eta preautonomiko horretan, orduan, hor izan zen jokaldia, hain zuzen ere, alde batetik 3 probintzia egoteko eta bestetik 4. Nafarroa. Hau da, azkenian autonomiak horrela gelditu baziren, ez da konstituzioaren ondorioa, baizik eta aldez aurretik Suárezek egin zuen jokaldia. Baina ez hitzaien guztiz ondo atera. Ez hitzaien guztiz ondo atera, hain zuzen ere, nola saltzen dudan hau teknizismoetan sartu gabe, alde batetik, negoziazio batzuk egon zirelako posibilitatea zabal ikusteko momentu batean edo bestean Nafarroa eta Baskongadak batzeko preautonomia bakar batean, eta orduan, atera zenean dekretoa BOE publikatu zenean eta kultura ministroak publikatu zuen, oraindik bizi da, Manuel Clavero Arévalo, 91 urte dauzka. Publikatu zenean eta publikatzera zijoanean Nafarroak ez zeukala aukerarik Baskongadetin elkartzeko, orduan Asamblea de Parlamentarios Baskos horrek asaldatu zan eta kesa eta istilua sortu zan, eta orduan etorri zen oso gauza kuriosoa, eta hori jurista bateko beto esplikatuko du, eta da, nola da posible BOE berean publikatzea lege dekreto bat, gauza bat esanez, eta gero lege dekreto horretarako preambulo bat kontrako gauza bat esaten duena. Eta gauza biak BOE berean publikatu ziren. Ia ondo esplikatzen dudan, ez naz jurista eta saiatuko naiz, niretzat hau da, hain zuzen ere,
ulertu arazi egiten duena gero konstituzioan dagoen laugarren disposizioa, ez? Kontua da, eztabaida horietan parlamentario euskaldunek eta hor zeuden 4 probintzietakoek planteatzen zuten posibilitatea preautonomia bakarra egiteko. Baina argi zegoen kontrako indarrak benetan indartsuak zirela. Asamblea horretan ez zeuden UCD-koek presioa egiten zuten, eta orduan asamblea horrek planteatu zuen egin dezagun 3koa, baina utz dezagun posibilitatea egunen batean Nafarroako gobernuak eta foru aldundiak erabaki dezaketela ze organismok hartuko lukeen erabakia integrazio hori egiteko. Horrela esaten zen, integrazioa. Adin batekoek gogoratuko duzue, garai hartan zegoen leloa, batzuek esaten zutenean Nafarroa Euskadi da, atera zen leloa zen buelta ematea, ez, Euskadi Nafarroa da. Horrek noski sortzen zituen, mina sortzen zuen, hain zuzen ere ikusten zelako, izan zitekela Nafarroaren integrazioa Baskongadetan. Eta ez zen hori, hasierako planteamentua ez zen hori, zen 4ko bat egitea. Kontua da, BOE hori atera zenean eta ikusi zutenean ezala jasotzen zen negoziaketa egiten ari ziren, orduen, Abril Martorellek, hori bai hilda dago, bera zen Suarezen eskumako eskua, eta orduko hartan ministro kontseiluaren presidente ordea, berak sartu zuen testu bat BOE horretan honakoa esanez. La mención a Navarra, que en el decreto ley se realiza, que tiene otros precedentes históricos, en modo alguno prejuzga su pertenencia a ninguna entidad territorial de ámbito superior. Dadas las especiales circunstancias de Navarra, que posee un régimen foral, reconocido por la Ley de 16 de agosto de 1841, la decisión de incorporarse o no al Consejo General del País Vasco, hori zen Baskongadetako aurre autonomía, corresponde al pueblo navarro, a través del procedimiento que se regula en otro decreto ley de la misma fecha. Hau da, esaten ari zen Martorellek, editatu dugun dekretu hau, ez da guztiz horrela, ez bada kontuan hartzen, Nafarroa daukatela alde batetik eskumena egunen batean nahi dutenean gobernuak eta parlamentuak erabakitzeko, eta gainera, eta hori izan zen negoziaketaren parte handiena, hori zen hasieran PNV-ek onartu nahi zuena eta azkenean onartu zuen, baina erreferendum bat egin behar da Nafarroako herritarrei galdetzeko. Eta erreferendumaren kontuan ere eztabaida luzeak egon ziren, hasieran planteatzen zelako erreferendum hori baliagarria izateko baiezkoa izan behar zela 3 laurdenak, gero rebajatu zuten eta esan zuten baiezkoa nahikoa zela izatea 2 herenak, eta amaieran maioria simpleagatik onartuko zen erreferendum hori. Eta beste errebaje bat izan zen, hasieran planteatzen zen erreferendum bat eta bakarra, eta punto, ez zegoela aukerarik beste bat egiteko, eta gero aldiz, gelditu zena izan zen 5 urtetik behin, edo 5 urte pasatu eta gero, berriz planteatu zitekela erreferenduna Nafarroako herritarrei galdetzeko inkorporazio hori nahi zuten ala ez. Martorellek dekretu berean sartu zuen, edo BOE berean sartu zuen dekretu horrekin, berak esan zuen gero, eta kuriosoa da bere esaldi literala irakurtzea, esan zuen: creo que es la única vez en la historia en que se ha publicado un decreto ley en el que se avisa: no hagan caso de lo que van a leer a continuación. Oso garrantzitsua iruditzen zen niri nola antolatu zuen Espainiako gobernuak juridikoki ikusi dugu kalean zenolako giroa zegoen, zenolako gatazka gordina eremu guztietan, eta hori nola gero
joan zen bideratzen gaur egun dugun horretara. Ikusten dugu, alde batetik guztiek eman behar izan zutela amore, Patxik ere esan du, Partido Komunistak eta orokorrean Espainia osoak onartu zuen koroa, eta orain hitz egingo dut horretaz, edo monarkia, onartu zuen Espainiako bandera, baina beste alde batetik ere onartu zuten amnistia eta onartu zuten autonomiak egotea. Hau da, zetozen lekutik etorrita, diktadurako 40 urteren ostean, batzuek onartzea monarkia eta Espainiako bandera menetan asko onartzea zen, baina besteek onartzea autonomiak eta amnistia ere asko onartzea. Egia esan momentu hartan amnistia ulertu zen etako presoen aldeko ekimen moduan. Gero ikusi dugu ez dela horrela. Gaur egun ikusten dugu lege horri eskera izuzen ere frankismoaren krimenak ari direla pasatzen zigortu gabe eta epaitu gabe. Baina orduan hala ulertu zen, eta egia esateko oso gutxi iraun zuen, ze legea publikatu zen urrian, eta hilabete gutxira lehenengo presoak sartu ziren kartzelara. Hilabete gutxira ja berriro hasi ziren betetzen kartzelak etako presoekin. Baina bada importantea, hain zuzen ere, joku horretan nola heldu zen ja konstituzioa egitera. Negoziaketa giro horretan. Ikusi dugu hauteskundetan eskuma eta Espainiako indarrak nagusi atera zirela, hain zuzen ere ezker abertzaleak erabaki zuelako amnistiarik gabe ez zela aurkeztuko, eta orduan Asamblea de Parlamentarios Baskos lanean ari zen, eta esan dut guztiek eman zutela amore neurri batean, baina egia esan aditu batzuek esaten dute guztiek ez. Badago bat amore eman ez zuena ezertan, eta da PNV. Ze PNVek eraman zuen negoziaketara, eta, bueno, leherago esplikatuko dut parkatu, ez que urduri nago, hain ondo esan dute beraiek, eta nik handu egin nahi dut, eta urduri nago. Lehenago esango dut, segatik zerolako jokaera eukizuen Suarezek aizuzen ere monarkia onartua izateko. Berak esaten du presioa zeukala Europatik, Europako estatuetatik referendum bat egiteko. Eta orduan berak egin zuen esan zen aurreko urtean, 76an, hau da, hauteskundeak baino lehenago, zera, nola ditzen zen legea, atera zen kontxo, paktuan, txaron, galduen eginaz, Rei de Reforma Politika 76ko azaroan, hor berak sartu zuela errege hitza eta monarkia hitza, eta gero eskatu ziotenean referendum bat egiteko horren gainean, orduan berak esan zuen hori ja onartuta zegoela aurretik. Beraz, ezala beharrezkoa beste referendum bat egitea, ze honezkero, 76ko itun horretan onartua zen monarkia. Bueno, esaten ari nintzen PNVek prinsipioz ez zuela gauza handiegirik galdu. Berak negoziatu ahal izan zuen gatazka giro horretan, eta pasadaz esan du Patxik, eta nire interesantea iruditu zait nola esan duen, gatazka giro horretan non eta hasi zen indarrez jardunean, eta datu batzuk ematea baino ez dago, hau da, 77an, bi adarrek, 5 eta 6ak, 13 hildako eragin zituzten, urren urtean 79, urren urtean 84, eta urren urtean 189. Hau da, hori zen giroa, eta giro horretan ari zen negoziatzen PNV. Eta orduan, negoziaketa horietan ez eta hasieran PNV egon ezen egon konstituzioa egin zuen taldean, baina bai
PNV-rekin ere hitz egiten zan, eta horrela sartu zen lehenengo disposizio transitorioa. Non lortu zen batzea eskubide historikoak. Eta irakurtzen badozue lehenengo disposizio hori, eta irakurtzen badozue pasadan astean PNV-ek autogobernu ponentzian aurkeztu duen testua praktikamente berbera da. Hau da, hori da momentu hartan konstituzioa egin zen garaian sartzea lortu zuen testua, eta horretan oinarrituta berriz ere planteatzen du edo autogobernuaren zabaltzea edo beste estatuto berri bat egitea, baina argumentazio berberean. Disposizio horretan esaten da: la Constitución ampara y respeta los derechos históricos de los territorios forales. La actualización general de dicho régimen foral se llevará a cabo, en su caso, en el marco de la Constitución y de los estatutos de autonomía. Irakurtzen badugu PNV-ren gaur egungo dokumentua autogobernu ponentzian planteatzen ari dena, praktikamente gauza bera esaten ari da. Hau da, egia da rebaje bat izan duela azkenengo urte hauetan, eta lehen 2004an esate baterako argi eta garbi hitz egiten zuen autodeterminazio eskubideaz, eta ja horretaz ez du hitz egiten. 2016an planteatzen zuen erabakitzeko eskubidea eta referenduna, eta gaur egun ere rebajatu du hori, konsulta habilitante hori jauzi da bidean, baina segitzen du esaten, eta hori da bere ardatza eta bere klabea, eskubide historikoak. Eta amaitzeko, ez luzatzeko, bakarrik kuriositate bat. Hasieran, Nafarrako komunitatea sortu zenean, autonomia, bai eukizuen aukera eskubide historiko horiek apelatzeko eta erabiltzeko, hain zuzen ere, komunitate forala gelditzeko. Baina kuriosoa da, Euskadi komunitateak, Komunidad Autónoma Baskak ezin zuen egin hori. Ze Euskadi ezen forala. Foralak ziren Bizkaia, Gipuzkoa eta Bizkaia, baina Euskadi ez. Orduan, egin behar izan zuten hasieran autonomia bat aplikatuta beste autonomiei bezalaze, Andaluzia, Katalunia edo bestei bezalaze, uste dute 151. Artikuluarekin, eta gero, eta izuzen ere horregatik ulertzen da, kupoa edo kontzertua negoziatzen denean, ez doazela bakarrik Madrilera Jaurlaritzako ordezkariak, doaz 3 diputazioetakoak, ze hoiek dituzte eskubide historikoak. Hau da, eskubide historikoak dituzte Nafarroak, Bizkaiak, Arabak eta Gipuzkoak, baina Euskadik ez. Orduan, Euskadi ez izan sortu komunitate autonomo bezala eskubide foralekin, kontzertuarekin eta kupoarekin. Eskubide horiek dira 3 probintzietakoak. Bueno, amaitzeko batzutan gaur egungo egoera gogoratzen dit poema liburu baten titulua, ez? Urtzi Urriteko Etxeak idatzi duen poema liburua, Borroka galduetatik gatoz. Eta nek esango nuke, eta Victoria Pirriko batzuetatik ere bai. Hau da, Victoriak egon izan dira, garaipenak egon izan dira, ez da lortu momentu batean uste genuena, 75ean, agian gazteegia ginen ere, edo honi behintzat bai, unibertsitatean oraindik harrapatu nindulako diktadoraren heriotzak, baina bai uste genuen posiblea zala Euskal Errepublika bat, momentu hartan, 3 urte haietan konturatu ginen ezetz, oso ondo esplikatu du Patxik, eta Petxok ere bai, 3 urte horiek klabe izan ziren, utopia horretatik pasatu ginen, esan dudan moduan, kimera batera, prinsipioz, ez genuen nazionalizatuko banka, ez genuen lortuko erabaki amankomunak lantegietan, baina bai lortu ziren gauza batzuk gaur egun ere badaudenak, eta horiek ere aintzat hartu behar dira, ez?
feminismoarekiko sensibilitate hori, ekologismoarekikoa, eta egia esan badago aldea, zera frankismotik edo postfrankismotik gaur egunera, baina batzutan inpresio hori da, borroka galdu batzuetatik gatoz, eta hori, garaipen pirriko batzuetatik. Eskerrik asko. Osongi, eskerrik asko. Orain galderak egonez gero, zuen txanda orain. Erdia utzi dut bidea. Hamar folio. Nik ere, bai. Hamar folio. Erdia bidea. Kaixo, mila esker hiruroi egindako hitzaldiengatik, baina nire galdera bereziki Petxorentzako da. Ni ezker erradikalaren inguruko ikerketa bat egiten ari naiz, eta aipatu duzu ezker erradikal eta ezker abertzalearen arteko paktu implizitu bat bazegoela. Horren inguruan hitz egin dezakezu, mesedez? Bai, ez dakit hitza, ezkeria, paktu implizitu hitza erabili dugu jente larri, igual, Ramon Zallo, nik eta, ezango, ni pentsatzen zer ikusten dudan. Nik uste dut, gauze bada sindikalki, ezker abertzaleak geroago euki antolakuntza, bat. Baina, movimentu soziopolitiko moduan, realitate soziopolitiko moduan, askoz be aurretik dator. Eta referentzi moduan sartzen da, realitate horretan noski, baina nire ustez ja Txabe Etxebarrietaren inguruan gertatu zen kaleratzea, aurra zen, lehendipe bazeuden geuse kulturala, politikoak, eta baina gizarte soziopolitiko moduan aurra izan lehenengo esplozioa. Eta aurra gero jarraitu zen. Ezin da esplikatu ezker radikala langile movimentuan Euskal Herrian ez egonda labik oraindik, da ez eukita ze Frente Obrero 73an edo desagertu zen txartu espana, ezin da esplikatu ez badu kontuan hartzen hor zeuden jenteak geuse askotan behintzat ez dino guztietan, baina geuse askotan behintzat defenditzen zuten eduki politikoa eta ezker abertzaleak errepresentatzen zuen eduki politikoa nahiko, ez da berbera, baina berdina zela, hainbat geusetan. Orduan, eta gero, horrez aparte noski, kalean, borrokan, greba orokorretan, eta hori danean, ezin dozu esplikatu, hemen gertauzana, zuri, hemen bakarri gertauzan, dinamika greba politiko orokor guzti horretan bat abesti nostien eta poliziaren kontra eta hilakoak eta hori ezin da esplikatu, nahi eta fabriketan indarreuki, langile batzordetako ezker movimentu unitario osoak, ezin da esplikatu, ez pauzu kontuan hartzen, hor guztian zer egin duen ezker abertzaleak. Hori da, ezan egon pakto esplitu, ezan egon holako guztiak, baina ezin da ulertu, gertauzana, ez bada ezker abertzale politikoki, zekon zentzua eta soziologikoki izan zana, ez pauzu kontuan hartzen. Hori da, horretzek erabilido paktu, ez da igual ez da hitz onena, baina hori nahi nuen ezan. Ez daude, galdera gehiago? Amaitu ez dut. Zeba beste ronda bat, ez? Egingo diot galdera bat nik Laurari. Osongi, primeran. Tira, venga. Bueno, lehendabizi, aipatu duzun gai hori, erabakitzeko eskubidea edo autodeterminazioa alderdi jeltzaileak PNVek momentu honetan bigarren maila batean daukala, hori ez da oraingoa eta esate baterako 77an eta ondoren, eztabaida Madrilgo korteetan zegoenean, Letamendiak, hortzik, Euskadiko Ezkerrako diputatuak proposatu zuen erabakitzeko eskubidea konstituzioaren bigarren artikuluan txertatzea, eta PNVek, Arzailusen bitartez gainera, badakit eta mutu egoten dela horretaz orain, baina bozkatu zuen ezetz. Eta egia esan,
Petxok orain aipatu dituen gauza batzuk aipatuta, ezker radikalak beti oso garbi izan du autodeterminazioaren onarpena. Beti onartu du. Garai batean baita ere alderdi komunistak eta baita ere alderdi sozialistak. Baina zer dira eskubide historikoak edo foruak? Dira eskubideak, bai, ze izaerako eskubideak politikoak, ez dira zibilak, ez dira ekonomikoak, dira politikoak. Nor da hoien jabea edo sujetoa? Zalantzarik gabe herri bat irauten duena denboran zehar, horregatik dira historikoak, baina nola gaurkotzen dira, nola modernizatzen dira? Modu bat bakarra dago, eta da erabakitzeko eskubidea, ez dago besterik. Eta gainera, defendatzeko eskubide historikoak eta foruak eta nahi den guzia, zer bide dago ez baldin bada erabakitzeko eskubidea. Gauza bitxia da, Nafarroi, zuk irakurri duzu Abril Martorellen dekretu hori. Egia da, hori horrela dagoela, baina ideia hori bera sartu zuten Konstituzioaren laugarren xedapen iragankorrean, disposición transitoria cuarta. Eta hori bera izan duzen ideia nagusia, eta esan genezake bakarra, UPN sortu zenean. 1978an, Jesus Aizpunek sortzen duenean UPN, bere adierazpenak izaten ziren. Nafarroak ez du sartu behar Nafarrek nahi ez duten erakunde batean. Hori zen. Orduan, Nafarrek erabakitzeko eskubidea dugula. Zer gertatzen da orain? Urteak pasatu dira, 40 urte pasatu dira, eta ezker abertzaleak, nik uste dut, asmakizun osoz gainera, urratsa eman duenean, eta esaten duenean, Nafarroak erabakitzeko eskubidea dauka. Nafarroak erabaki behar du. Orduan, atzera egin dute. Eta kendu nahi dute, laugarren xedapen iragankor hori, hay que quitar la disposición transitoria cuarta, Miguel Sánchez berak esaten zuen, hartxaldeko 4:00 edo horrela, Bazkal ondoren, edo pixka bat beranduago, esaten zuen, ez bedi gerta, Nafarrek erotu egiten direla, eta baiezkoa bozkatzen dutela, eta beldur hori zukan. Eta noiztikan, badago momentu bat oso kuriosoa, eta da, OTANen erreferenduma, okerrez banago, 1987koa. Nafarroan, OTANen alde egin zuten kanpaina UPNek, UCDek, PNVek ere, PSOek, PSPek, partidu serio guziek egin zuten OTANen alde. Eta besteok egin genuen OTANen kontra, eta irabazi zuen ezezkoak. Eta orduan esan zuten, hemen, kontuz, hemen erreferendumak Nafarroan kuidado handiarekin egin behar dira, eta geroztikan dabiltza horren kontra, eta baita ere orain, zapuztu eta gaitzestu egiten dituzte horrelako esaldi horiek. Eta gainera ja publikoan egiten dituzte, eta UPN bera, ideia bakar hortatik sortua, gelditu da, ideia bakar hori gabe. Eta horren kontra gainera, horren kontra orain. Beraz, gauza hori aztertzekoa da alde askotatik begiratuta. Foruak, eskubide historikoak momentu hontan berriro maigainean jartzea konstituzioaren xedapen gehigarrietan lehendabiziko horretan oinarritutan niri duritzen zait izugarrizko atzeraka da. La Constitución ampara y respeta los derechos históricos de los territorios forales. Azteko. Territorioek, atzo gogoratu zuen hori bera Beirasek, territorioek ez dira eskubide dunak, ez dute eskubiderik, territorioak ez, jendeak, herriak. Hori gaizki redaktatua dago, baina nahita, ez da hutsegite bat, ez da txiripa bat, hori ez da kasualitatea, da nahita gaizki egina. Eta gainera nola anparatzen dira, bakarrik dago modu bat. Eta modu hori da, demokratikoki gaurkotzea eta erabakitzeko eskubide. Horregatikan, niri duritzen zait,
Nafarroak erabaki, esaten den bezala, Euskal Erkidegoak erabaki, esan behar da, erabaki esparruak onartu behar dira, bai, zergatik konsolidatuak daudelako, Funesko batek, eta Elizondoko batek, esaten baduzu, Nafarroako gehiengoak erabakitzen duena onartzen duzu, seguraski izango dute, baietz, edo gutxienez, baietz esateko prestegon litezke, Funeskoa eta Elizondokoa, edo berdin zait, Kortes de Navarrakoa eta Zugarramurdikoa, naiz eta kulturalki egin ezberdinak izan. Baina, esaten baldin baduzu, Bizkaitarrekin batera erabakiko dugu, ja, jartzen dira hor defentsan. Baina beste hau ez, hori onartzen dute. Horregatikan, orain, UPN atzeraka dabilenean, nire ustez Euskal Erkidego Autonomoan, estatutoen berritze bakoitza, egiten baldin bada, erabakitzeko eskubidearekin ona da. Erabakitzeko eskubidearekin egin ezkero, hori, esaten genuen ere, Plan Ibarretxeren garaian. Plan Ibarretxek erabakitzeko eskubidea zeukan. Gero bat zituen gabezia asko eta utxune asko, baina erabakitzeko eskubidea zeukan. Erabakitzeko eskubidea eduki ezkero, gauzak moldatu daitezke. Baina erabakitzeko eskubiderik ez baldin badago, alferrik dira beste adorno guztiak, nire ustez. Honezkero ez dakizien den galdera, baina... Zen aitzakia zen. Ezagutzen dugu elkarria espaldi. Horregatik ere, brometan esaten. Horrein lortzatu nauzu, bai. Konfidantza dagoelako badakizu gainera. Baina, bide batez aukera ematen didazu esateko Arzaiusek zer esan zuen, lortu zuenean Ziria sartzea konstituzioan adizionale, lehenengo zerapen gehigarri horretan, ez? Eta horrela esan zuen. Fue una de las mejores cosas que hicimos, porque por una parte digo que sí y por otra digo que no. Yo lo que hice fue, votando sí, votar que no. E hice lo que tenía que hacer, una jugada política. Dije que sí para mantener algo en la Constitución. Eta hori sartu eta gero gainera kanpaina eta aparato osoa ipini zuten abstentzioaren alde. Eta abstentzioa nagusi izan zen. Konkretuki Bizkaian PNVk indar gehiago daukalekuan 46% izan zen abstentzioa. Beraz, sartu zuen hori horrutzi, baina gero abstentzioaren alde jo zuen eta abstentziora jo zuten Nafarroan gutxiago, Nafarroan abstentzio izan zen 33%koa uste dut, baina abstentzio handia egon zen orokorrean. Baina erabakitzeko eskubideaz. Nik uste dut batzutan nahastu egiten ditugula bi kontzeptu eta ez da komenigarria nahastea. Alde batetik autodeterminazio eskubidea eta bestetik erabakitzeko eskubidea. Bakoitzak dauka bere alde positiboa eta negatiboa. Autodeterminazio eskubideak badauka alde positibo asko. Esate baterako, internazionalki, nazioartean, konsolidatuta dagoela, eta horri esker 24 estatu berri egin dira Europan. Hau da, badago nazioartean onartuta dagoen eskubide bat. Beraz, ez aprobetxatzea eskubide hori ematen du, baliagarria den tresna bat, instrumento bat alboratzea. Baina badauka inkonbeniente handi bat. Eta da, autodeterminazio eskubidea hitz egiten dugunean definitu behar dugula. Lehenik, subjektu politikoa. Nor autodeterminatzen da. Eta hor, guri sortzen zaigu lehenengo problema. 4, 3, 7... Orduan, problema handia sortzen du subjektu politikoak, autodeterminazio eskubidean. Eta gainera, eskubidea da gauza bat lortzeko, eta da sezezioa, politikoki aldentzea estatu originaletik. Horri kontrajarrita zin da erabakitzeko eskubidearen desabantaila. Desabantaila da, alboratzen duzula, honezkero ja, konformatuta dagoen eskubide internazional hori, autodeterminazioa. Eta, badauka abantaila bat. Eta abantaila da, ez duzula aldez aurretik definitu behar, ez subjektu politikoa, hau da, erabakitzeko eskubidea du norbanakoak, gutariko bakoitzak, eta ez duzu aldez aurretik erabaki nork erabakitzen du bakoitzak, bere izenean,
Eta beste abantaia bat, momentuan erabakitzen duzu galdetzen duzuna. Hau da, ez dago aurre erabakita, ez dago aurre ezarrita sezesioa den edo zer. Planteatu aldozu edozin galdera mota, eta orain ikusten ari gara, zuzen ere gure esku dago egiten ari da herriz herri konsultak, eta herri bakoitzean gauza diferente bat galdetzen da. Eta herri batzuetan galdetu dute ia independentea izan nahi duzun, eta beste herri batzuetan, gure herrian esate baterako, Getxon, PP eta PNV nagusi eta oso herri, oso plaza zaila, galdetzen da, erabaki nahi duzu. Hau da, gauza apala eta gutariko askorentzat humilagarria ere, hori galdetu beharra. Baina hori galdetzen da. Hau da, erabakitzeko eskubidearen abantai handiena da, unean uneko galdera planteatzen duzula lekuan dauzkasun baldintza politiko eta sozialei lotuta, ez duzu aurre juzgatzen zein den galdera, Suizan urtero egiten dituzte 11 referendum, 11 galdera, eta erabakitzeko eskubidea dute, eta bakoitzean galdetzen dute gauza diferente bat, ia erretko den espazio publikoetan edo beste edozein galdera, baina nola edo ala galdu egiten da kolektibitate edo komunitate zentzu hori, herri zentzua. Horregatik ez zuzen ere gure esku dago egin duen esan da, herri bat gara, kontxo hori pinitu lehena, ze erabakitzeko eskubidean hori ez dago printzipioz, hori da demokrazia batean edo zeinek daukan eskubide bat, erabakiak hartzearena, soberania herritarrengan dagoelako, eta ez dagoelako zera instituzioetan, herritarrek dute. Eta hori da, nik ikusten diodan virtualitatea. Hori bai, progresio bat egon da, ados nago zurekin, eta bai, aurretik, hau da, autodeterminazio eskubide hori aspaldi ahaztu zuen PNV-ek. Baina orain egin dugun pausu hau, itxuraz atzera, hau da, autodeterminazio eskubidea alboratu eta erabakitzeko eskubidea hartu, itxuraz atzera, baina agian gauden egoeran, eta jakin gabe subjektu politikoan orden, igual aurrerako pausua da. Ze planteatu aldugulako erritmo diferenteak. Iparraldean, Nafarroan eta Baskongadetan. Ze azten bagar erabakitzen nor da subjektua, igual korapilatu egiten gara, eta ez dugu aurrera egiten. Bueno, iritzia, galderari ez dakit erantzun dio da, baina neki galdera. Nik uste dut gure kasuan eta gure herriak dituen zailtasun guziak aintzat hartuta, zuk esaten dituzun bezala, zalantzarik gabe erantzun bat izan litekela Euskal Erkidego Autonomoa erabaki esparru bat da, eta hor ados egon gintezke abertzale garenok, eta abertzale ez direnak ere demokrata baldin badira. Eta Nafarroa erabaki esparrua da, eta hor ados egon gintezke Nafarroa Euskal Herriaren parte bat dela esaten dugunok edo uste dugunok, eta beste bat uste dutenek. Teorikoki, navarristak deitzen diren hoiek, demokratak diren einean, UPN sortu zenean esandako ideia hori erabili nahi baldin badute, eta abertzaleak ados egon gintezke, Nafarroako herritarrek erabaki behar dugula hemengo bilakaera politikoa. Nafarroa erabaki esparrua da. Eta esparrua hitza erabiltzearekin, pixka bat saiesten dugu sujetoaren azeren horrepadu beste zailtasun bat ere. Eta iparraldea berdin. Iparraldea ere, esaten genuen 7 herrialde, baina Frantzian xuberoa ez da ezer. Frantzian, Baxe Nafarroa, orain aspaldiko mendeetan, 2 mendeetan, etzen ezer. Orain dira mankomunitate bat. Orain dira esparru bat nolabait esateko maila politikoan egitura bat daukatenak. Eta guk esan dezakegu, eta nik uste dut hori dela egiazkoa gainera, eta hori da onartzen duten edozeinek, erabaki esparrua dela. Eta nik uste dut horrekin, zerren egia da
berezi daitezkela autodeterminazioa eta erabakitzeko eskubidea. Baina kideak dira. Oinarri bera dute, sustrai berdinetik sortzen dira. Eta sujeto kolektiboa denean ere, esate baterako, Eslovakiak, erabaki zuen nazio bat izatea, bere Europan dago, Txekia bezala. Eslovakiako bakoitzak ere bere autua egin zuen, nolabait ez zuten referendum bat bozkatu, baina sujeto kolektiboa denean, anizkoa denean, aniztasun horretan bakoitzak ere bere erabaki egiten du. Bere iztasun horiek egiazkoak dira? Galdera bat dago. Siltzen naiz orduan? Galdera xaxatzeagatik ari ginen hemen. Hori esan dakoa gainena, esan dakoa. Ni handenduko naiz eztabaida honetatik momentu bat, edo jarraituko duzue. Hau zen beste transizioa, eta transizio horretan aipatu duzue zenbait inkognitak zirela. Zuten da? Soinua. Zuten da? Bai. Bueno, aipatu duzue zen momentuan adibidez eskerra espainolista hauzi zuen haustuaren konzeptu, Partido Komunistak monarkia onartu zuenean, bandera, eta uko egin zion zenbait gauzei, edo baita ere referendum de reforma demokratika horren resultatoen ondorioaz, baina nik ja Nafarroako mailan gaudenez, Euskal Herria mailan gaudenez, bueno, aportazion bat, denbiziko Asamblea Parlamentario Baskoz egin zenean, egon ziren hiru nafarrak, den Partido Socialista de Euskadi izan zena, Urranbudu eta Joio García. García, Urralburu eta Irujo. Eta momentu horretan, naiz eta geratu ziren ordezkatu gabe boto abertzale pilo bat aurkeztu ezidako, eta beste batzuk atomizatua presentatu zidako, eskarrekoak, MK, EKI, ORT, PT, baina bi aurkezten ziren ikurrina zeukaten bere zedean, Partido Socialista de Euskadi, eta inkognita denezada ze momentuetan PSOE-PS uko egin zion dau esparruetako, dau komunidadeen batasuna di. Daturik baduzue, edo ez? Edo hipotesi baduzue? Bueno, preautonomikorako bilera hori egitzenean, hauteskundeak 77ko hauteskundeak egin da berehala, Gernikan, hain zuzen ere, Nafarroatik esan duzun bezala joan ziren alderdi sozialistakoak, zirela bi diputatu, Urralburu eta Garzia, tuterako abogatu bat, eta baita ere Manuel Irujo atera zela alderdi sozialistak eta PNV eta SIk sortutako hautezerrenda batean. Senadore joan zen. Bai, eta orduan hori joan ziren. Baina gehiengoa UCD-koak hiru kongresista edo hiru diputatu eta hiru senatari gelditu ziren joan gabe. Eta momentu hartan nola oinarritu zen preautonomikoa ordezkaritza horretan, beste ordezkaritza mota batean oinarritu izan du balitz, beste modu batera jokatuko zen. Baina alde batetik estadua ari zen bere piezak kokatzen. Baina baita ere, esan beharra dago, PNV eta beste alderdi askok zeukaten izugarrizko presa. Eta preautonomikoa egin zen presaka, eta baita ere gogoratu behar da, gauza askotan hori gertatzen zela oso zaila zelako beste modu batera jokatzea gaur egun Katalunian ikusten dugun bezala 155. artikuluarekin. Esate baterako unibertsitateak. Lehendabiziko neurria 3 probintziekin hartu zena, preautonomikoa baino lehenago izan duzen esparru unibertsitarioa. Eta esparru unibertsitarioa zergatik? Bizkaia zegoen Salamankan okertzanago. Gipuzkoa ez dakit Salamankan edo Burgosen ordurakoia. Olako zerbait. Eta Araba ere bai, Nafarroa zegoen Zaragozan.
Zaragozako esparru universitariokoa zen. Eta horrek ematen zuen presa, eta, bueno, pues presa horreri men eginez sortu zuten horrela. Baina zure galdera da, ia badakigun noiz aldatu ziren jarreraz alderdi sozialistakoak, 81, beranduago. Ari gera, 77. 77an joan ziren 79an emaitzak berdinak izan du ziren, 3 eta 2, eta jarritu zuten gauzak berdin, eta ordurako 3 horiek ez ziren UCD, ziren UPN-koa bat, eta 2 UCD-koak. Orduan gauza pixka bat aldatu ziren itxuraz, baina ez jarreretaz. Orduan oso bakoitza bere hutsegiteak egin zituen, nik uste dut ezker abertzaleak ere bere hutsegiteak egin zituela, beste ezkerreko indarrek ere bai, batez ere ez ohartzea zenbatetarainoko eragina eta garrantzia izango zuten hauteskunde horietako emaitzak, hori ezker abertzalea etzen behar bezala ohartu, eta horrek guztiak ekarri ditu beste ondorio batzuk. Baina alderdi sozialista berez aldatzen da batez ere 80-81 batean. Orduan sortzen da ere Nafarroako alderdi sozialista. Galdera gehiago? Bueno, nik mikrofona dauka, baina galdera bate egin nahi dizuet edo gai bate planteatu. Zupatxik esan duzu, batez ere hitz egin duzuzuk nola izan zen transizio garaian zen nolako prozesua eraman zen, ez da? Lehendabizi, Junta Demokratika, Convergencia, Plata Junta, eta nola hasieran alderdi, ezkerreko alderdi guziak, alderdi demokratak eta nazionalistak guziok agertzen zirela, autodeterminazioaren eskubidearen alde, eta eta momentu batean, nola aldatu zen planteamentu osoa alderdi askotatik, ez da? Eta nik gogoratzen dute pixkat, horren aurrean, azken finean UCD-ren gobernuan, planteatzen zen estrategia gutxi gora bera, zen de la legalidad a la legalidad. Frankismoren garaian zegoen legalitatetik, legalitate berrira pasatzea, baina noski, hausturari gabe eta mantentzen zegoen guzia. Eta nik uste dut, azken finean, ezkerreko alderdiak, alderdi nazionalistak eta bar, sartu zirela besteen estrategian, azken finean. Eta sartu ziren, onartuz, horrekin batera zetorren guzia. Zuk esan duzu. Arazoa ez zen bakarrik esatea, orain sindikatu vertikalak ez ditugu, baizik eta nola joan diren guzi horiek. Orain ez dugu movimiento nazional, baina institututan eta herri guzietan zeuden profesores del espíritu nacional, las señoritas de la sección femenina eta guzi horiek pasatu ziren administraziora. Eta ez bakarrik pertsona, baizik eta pertsona horien atzean zeuden beheko instituzioak eta botereak eta hola. Esan nahi dudana da, eta gaurkoari lotutzeko nahian, gaur ere Kataluniako eztabaidarekin. Planteatu egin dira bi legalitate ezberdinak, momentu batean. Kataluniako parlamentuak egina, onartuta, prozesu bat agertzen zen horretan, nire ikuspuntutik haustura bat planteatzen zen, estatuko erregimenarekin, azken finean, zeren agertzen zen argi eta garbi, Kataluniako herriaren borontatea zela zutabea, prozesu horretan. Eta beste aldetik planteatzen zen, garai hartan bezala, estatu garai hartan, zegoen erregimena segitu beharko zuela prozesua zuzentzen. Eta Suárez izan zen, azken finean, prozesu erreferendun hori konbokatu zuena, eta bar. Eta eztabaida honetan, Kataluniako legalitatea, estatuko legalitatea,
azken momentu, edo indar politiko batzuk esan dute. Modu paktatu baten bitartez, derrigorrez egin behar da. Bestela, ezin da irtenbiderik aurkitu. Konsensuaren bidez, planteatzen zen garai hartan. Garai hartan konsensua zen hitza. Gaur egun, prozeso bilateral izan behar dela, akordatuta, eta legalitatearen bitartez. El referéndum en Cataluña tiene que ser acordado y legal. Hori da, indar politiko batek edo batzuk planteatzen dutena. Eta, gaurko eztabaida horretan, gogoratzen du garai hartakoa, berdintxua edo antzeko parezidokoa dela. Ez gaurko legalitate, erregimeneko legalitatetik Katalunian legalitate berrira pasatzea, planteatzen baduzun gauzak modu horretaz, azken finean agertzen zaizu Tribunal Konstituzionala, agertzen zaizu Guardia Zibila, agertzen zaizu artikulo 155 eta agertzen zaizu nahi duzun guzia. Mantentzen baduzuzuk legalitate hori, ezin duzu legalitate berri, nahi duzun legalitate berri hortara pasatu. Orduan, galdera da, reflexioa edo nahi duzuna, edo pedrada hau botatzea, eta hirurok zuen iritzia ematea nahi baduzu, jakina. Igual orain, jaztu 5 minutu horietan bukatzeko atzeko, baita osartu dugu hori. Bai, nahi baduzu, bai. Etxo, denbora daukazu, denbora Lehenko erantzuna emateko. Erantzuna iz batetan ezalike. Indar harremanen asuntua da. Hori. Osea, dinot, gezue da, nola, ados, esan duzun guztiekin, nola kentzen dugu Guardia Zibilak, nola kentzen dugu besti, indar harremanen. Hori da, orduan, batu den bida. Eta bitartean, azkenean segurazki, legalki, juridikoki eta lortzen bada, eskubidea, hori dana, lortzen bada azkenean, seguramente akordio bat beharko da baitere estatuekin, baina ez da berdina. Holan planteatzea asuntu ezatie. Nahi dugunak da estatua jakitea ez badu paktatzen gurekin galduta dagoela. Hori da, indarremana. Osea, batu eta batu. Katalunian ikusi dugu alde batetik independentismo izen dela ardatza, martzan jarri duena dana, baina momentu batetan independentismoa behar izan dut, seguramente berandutxo ibili da, soberanismo oindeitzen dana lotzeko eta batzeko. Egon dira arazo asko eta momentu batetan pentsaten gendun, ni pentsaten nuen pentsat, egongo ginela bi legalitate politikoa bat abestien kontra, parlamentu bat eta bestie, karo, nik ez dut ulertu piperripez zer gertauzan greba orokorra izan zanien, lehenengo hauteskundia batean, eta greba orokorra iruan, da desagertu erreferentea zen gobernua politika eta hori, azkanen palo eta palo ematen dauzenak badakigu zeintzu diren, ez da emoten indarra batuta dauzela, baina nizi hor nahu gauzo batekin. Kataluniak utzi du hor, gauzo bat, dori ez da desagertu. Agertuko da, nola agertuko dan, noiz agertuko dan bez, baina hortik Katalunia berbiztuko da. Kataluniako dinot, movimiento soberanista, independentista, dana dalakoa. Oain besti, zeren behar dugun hemen, zeren behar dugun, indar, relazioak hobetu, ze oso txarra deko guz, ez dakit, da, hainbeste borrokatik heldu garen derrota batetara, edo zer baina, oso urrun gaude, inposatzeko, lortzeko, esateko, estadua konturatzeko, ez tekola zer egin gurekin. Hobeto dala, ez geuza soltatzie, ze imposible dala, berantzako gurekin, jarraitzie gurekin mantentzie. Indarra batu behar dira, hori da guztia, eta indarra batzeko beti dugu arazoa, adibidez pasatzen da jente gazteekin, behiratzen dut, eta gaztetxoen aneru nahi, 70 urtekin. Osea, arazo asko deko guz, da buelti eman behar. Hori dala, azken finean asuntoa. Katalunian gertatzen denak eragin zuzena du guziongan, eta hemen ere eragina du, atzo bertan hori gogoratzen ziguten, eta egia osoa da.
Katalunian ari da estadua bere apustuak jokatzen. Baina gogoan izan behar dugu, Felipe González erori zenean, edo bukatu zuenean bere agintea, Galeko goraberak eta ez dakizar, Euskal Herriko gatazkari buruzko goraberatan murgilduta edo hor topo eginda, talka eginda bukatu zuen. Nik uste dut baita ere honek Kataluniako egoera guztionek izango duela bere bilakaera, bere evoluzioa, eta naiz eta Europak ez duen erantzun beharko zuken bezala. Herritarrek ere ez duten erantzun behar den indarrarekin, eta behar bada ez den jakin ere gauzak behar bezala adierazten estaduko hainbeste eta hainbeste tokitan, hori oso garrantzitsua da. Eta haustura bera, ruptura, erreferentzia demokratiko bezala, gogoan izan beharreko zerbaita. Zergatik daude oraindikan ateragabe hainbeste gerran fusilatutakoen korpuzkinak. Estadua hausturarik etzelako izan du. Hori zuzen horrela da. Eta zein izango lirateke nire ustez momentu honetan konstituzioa bera edo estatutuak berregiteko garaian hartu beharko lirateken refleksioak. Nik uste dut bat dela erabakitzeko eskubidearena. Hori demokraziaren zati bat da, eta adibideak ez daude bakarrik Espainian. Macron joan denan Kortxikara, eta esan duenean, hemengo hizkuntzak ez du aitorpen ofizialik jasoko errepublikako hizkuntza frantsesa delako. Garai batean Balsek esaten zuen bezala. Nik uste dut hor oso atzerakoi jokatu du. Horrela jokatzen duen presidente batek jakin behar du, frantsesa hizkuntza bezala ez dela onartua izanen Europan zehar, eta inglesak orain arte bezala jango diola bere zera guztia, baina ez da hemengo arazo bakarra. Bigarrena, nire ustez bakegintza dago bukatu gabea Euskal Herrian, gu ez gaitezke ahaztu oraindik preso daudenetaz, erbesteratua daudenetaz, eta horko kitapen hori dena egin behar da, eta egin behar da gainera oinarrituta biktimen berdintasunean. Nik askotan esan izan dudut Caballero biktima bata, baina Germán Rodríguez bezala. Jose Javier Mújica biktima bata, baina Gladys del Estal bezala eta berdin. Eta gainera biak elkartzen ez dituzun neurrian, ez dako elkar bizitzarako oinarri sendorik. Eta nik esango nuke horrek denak baita ere eraman behar gaitu dela konturatzera hemen egin diren gehiegikeria eta indarkeria asko sistematikoki, ez txiripaz baizikan, sistematikoki gelditu direla zigortu gabe. Eta aipatuko ditut bakarrik, ezin dut aipatu gabe ere utzi, Arkon gaur bertan gertatu delako, jarri dutean Junqueras preso politiko bezala, eta kendu arazi diete, eta zen, nor eta Junqueras, eskuak garbi dauzken persona bat. Baina nik beti gogoan izaten dut, txiripa baten gatik gainera, Santanderko 3 gazte hil zituzteneko ordukoa. 81 zen, okerrez banago, maiatzaren 23 edo horrela. Haiek nork hil zituen eta zergatik hil zituzten, sekula santan ez da garbitu. Joan den astean, Kabakasen auzian, joan zen fiskala eta esan zuen, horrez dago deliturik. Deliturik ez, eta hildako bat dago. Hildako bat. Balaz hildako bat, eta zergatik ez dago deliturik. Ez da delitu zantzurik ere. Hori dena, horiek dena dira argudioak esateko, haustura, ruptura, garai batean egin ez zena, egiteke dagoana, egin beharko da nolabait egunen batean. Eta hori da, indar berriek, behin eta berriro, maigainean jarri dutena, eta Euskal Herritik ere esan beharko dena. Nik uste dut momentu honetan, behar bada,
ezezko edo tasun batean sartuta gaude, pesimismoak eraginda, ikusten dugulako, epaitegi konstituzionala ez denean, supremoa denean, ez dakizer denean, badakizer denean, behin eta berriro jipoitzen gaituzte eta hemengo legeak eta erabakiak eta denak hankaz gora botatzen dituzte. Baina, hala eta guztiz ere, merezi du demokraziaren gatik eta aurrerapenaren gatikan borrokan segitzeak, eta gainera nik uste dut izugarri pozgarria dela hemen gaudenok defenditzen dugula, orain dela 40 urte defendatu genituen ideiak, eta gainera jarraitu behar dugula hori defendatzen. Bai, labur. Nik uste dut Katalunian tarte batean nozituko dutela represio handia. Eta gizarte hori ez dago ituta horretara, oso naif jokatzen ari dira, uste zuten ez dira ausartuko, eta guk badakigu estatuak behin baino gehiagotan esan duela, zer uste zuten, ez ginela ausartuko, ala? Ausartu ziren, itxizizkiguten egunkariak, hemen basatiki jokatu dut eta segitzen dute jokatzen, altsasun ikusten dugu, eta uste dut ere Katalunian ausartuko direla. Hemen inkognita bakarra da zin izango den gizartearen erantzuna. Ze hemen badakigu gizartearen erantzuna potentia esan da, eta zenbat sufritu dugun, eta badakigu ere, duintasunez eraman dugula, baina jo gaituztela gogor. Orain, ausartzen badira Katalunian sistema, inmersio sistema edo murgiltze sistema hori kentzen, ez dakit ze puntutaraino ez bakarrik indar independentistek, hori badakigu nola erantzungo duten, baizik eta gizarte osoa, zein izango den gizarte osoaren erantzuna. Petxok esan du indar korrelazioa eta batu, metatu. Geldituko dira independentistak bakarrik horren aurrean aurre egiten, edo benetan izango da gizarte oso baten erantzuna. Nire ustez hor dago gakoa. Hori da inkognita bakarra, baina bestela zer datorkien argi dago. Ze momentu honetan, 40 urte beranduago, estatuak topatu du, orain 40 urte zeukan arazo bera. Orduan asmatu zuen konstituzio bat, apaltzeko asmo independentistak, asmo nazionalista Katalunian eta Euskal Herrian, eta orain beste zerbait asmatu beharko du. Tartean egin ditu saio oso kuriosoak eta askotan ustekabean pasatu dira. Ze beste tresna erabili du bi nazionalismoen kontra. Sartu digu kuña bat, katalanei Valentzia, eta guri Nafarroaren autonomiaren agintari eskumatarrak. Hau da, karta zuri auki dute Valentziako agintariek, ustelkeria barra egin dute, baina oso funtzio argia enkargatu zion Espainiako gobernuak, aurre egitea nazionalismo katalanari. Eta horren truke eduki dute aukera ustelkerian bustitzeko barra. Erabili dute zuzen ere katalanen aurka zeukaten elementu hurbila. Hizkuntza bera, baina katalana ez dena gainera, valentzianoa, eta beste gauza. Eta hemen gauza bera egin dute. Hemen nik Nafarroan egon den ustelkeria eta nola pasatu den begiak itxita eta nola permititu den estatutik edo nola fomentatu den estatutik Nafarroan egon den ustelkeria upenen aldetik, bakarrik ulertu daiteke edo nik ulertzen dut behintzat, irakurketa hori egiten dut, hain zuzen ere esan ditela, zuek eutzi, zera nahi independentistak eta freno bat izan hain zuzen ere Euskal Herri oso bat independizatzeko. Orduan, hori izan da, erabili den tresna bat urte hauetan guztietan, eta orain lehenago izan zen konstituzioa, eta orain zer?
Zer asmatu behar dute? Tankeak, momentu batean, pentsatu genuen, bazeuden kuarteletatik, bazeuden adierazpenak eta kospedalek berak esan zuen, bagaude prestatuta honi aurre egiteko, baina zer? 21. mendean, Europaren erdigunean, Europar batasunean, nola egingo dute? Ze errepresioa noraino eramango dute, hain zuzen ere, apaltzeko asmo independentistak. Elemento bat ondo ezagutzen dute, gurekin aplikatu dute urtetan eta funtzionatzen die, kartzelaren giltza daukate. Eta giltza eurek baino ez dute. Eta mundu guztiak uste zuen Jordiak eta Junkeras eta pare bat egun edo astebete egongo zirela kartzelan, baina badaramateia 4 hilabete. Hau da, egin dute kartzelan denbora gehiago, Barrio Nuevok eta Galekoek baino. Galeko batzuek egin zituzten 10 ordu, 10 urteko zigorra zeukatenean, 10 ordu egin zituzten kartzelan, Felipe González atean despedituta, eta hauek daramate 4 hilabete, eta egin dute ja berak egin zuen beste. Orduan, estatuak ondo daki, kartzelaren giltza beraiek daukate. Epaitegiak ere, epaileak beraiek dauzkate. Eta oraingoz, ari dira aplikatzen, guri aplikatu diguten botika berbera. Baina, zin den erantzuna. Lehengo gunean atera zen, eta baitzen dut ja. Jose Luis López uste dut Vanguardian irakurren artikulu bat eta berak esaten zuen. Bera da, izan da irakaslea Bartzelonan eta Harvardeko doktorea psikologian eta ondo ezagutzen du gizarte katalana eta esaten zuen 5 urteko epean arriskua dago Katalunia independizatzeko. Demografikoki espada ere, 5 urteko epean etorkinak izan ziren horiek desagertu joango dira eta beraien ondorengoak, beraien seme-alabak katalan peto-petoak dira. Katalanera egiten dute eta guztiz murgilduta daude gizartean. 5 urteko epean lortzen bada ez deklaratzea independentzia, irabazi daiteke gerra hau. Orduan egin behar den lehena da inmersio sistema kentzea eskoletatik. Hori publikatu zuen egun berean, eta hori dira bizitzaren txiripak, egun berean Degindozek, Mende de Vigok esan zuen murgiltze sistemak kenduko zutela eskoletatik. Egun berean. Baina kalkulu hori eginda dute. Nola gelditzen dugu asmo independentista hau? Hain zuzen ere, moztuz gizartearen konpaktatzeko integraziorako daukaten tresna handiena. Eta da eskola. Eskolaren sistema. Eta horretara doaz, guri egin ziguten egunkariekin, eta egin ziguten gure gizartea oso aberatsa da gizarte mugimenduetan, asozialismoan, eta gure gizartean dauzkagu presoen aldeko hainbat erakunde, hainbat talde, eta horiek guztiak banan-banan burua mozten eta ilegalizatzen joan ziren. Jakin zuten nola jo gure kontra. Eta ilegalizatu zituzten 13 sigla. 40.000 pertsona egon ziren kutsatuta hauteskundetara aurkezteko. Jakin izan zuten gurekin nola eman kolpea. Eta orain egiten ari dira botika bera Katalunian. Gizartearen erantzuna da esperantza bakarra. Eskerrik asko. Bukatzeko, plazer bat izan da, mila esker. Bukatzeko 2 deialdi berezia egin ditugu. Alde batetik bihar trantsizioa eta 1978ko San Ferminak izendatutako hitzaldia izango dugu. Emilio Majuelo, Begoña Zabala eta Josu Txuekarekin. Eta gero beste aldetik 1978ko San Ferminetan Iruñak jasan zuen erasoa oroitarazteko monumentu bat jartzeko Korfundikenarekin gabiltza, goiko mailan daukazu informazioa, eta berriro ere eskertu Patxi, Laura eta Petxoren parte hartzea jardunaldi hauetan, eta bihar ikusiko gara berriro, eta mila esker.